Bigarrengo urtez, Iturzaetaren ekitaldi sorta edo aurkeztera gatoz. Patxi Jauregi, Gipuzkoako pelotako presidentea. Ezkerreta Ainara Rodríguez, kilometako Andoaingo zinegotzia. Nire alduan Juan Carlos Otero, jokalaria eta Gipuzkoako selekzioko hautazalea. Eta eskubira Alex Sánchez, jokalaria baita ere, eta Ogi Berriren ordezkaria gaurko. Aurten batez ere, bi gauza antolatu ditugu. Batetikan txapelketa herrikoia, aurten berritasun bat baduena, izango da mutilen eta nesken txapelketa herrikoia izango da, eta esan dezakegu arrakasta izugarria izan duela. 52 bikote apuntatu dira mutiletan, eta 6 bikote nesketan. Txapelketa hori, iaz bezala, Sorabilako frontoian jokatuko da, eta larun bat honetan hasiko da. Eta bestetik berriz, izango dugu, Iturzaetan memoria da edo, Ogi Berrik lagunduta, egingo dan txapelketa. Lehenko urtean izan genduna, nik uste oso ukigarria eta beroa izan zala. Jose Mari Liburu nintzien ekitaldiak, eta ordu hartu gendun bezala kompromisoai segida bat emanez edo bizka planteatu dugu txapelketa memoriala segitu baztuela, memorialak egiten, Jose Marin izenean, eta orduan urten hasten da, aurreneko ekitaldio memoriala, ziko urtakoa, eta, Gipuzkoa Federazioa izan behar dugu, gauza dugu oso ondo ikustegiala, batez ere ikusita ze egoera da hon, ezta? Erramindatu batez ere, pala eta zesta eta erremontea eta oso gaizki daude, eskuare oso ondo ez, baina, beste horiek asko zukarago. Hasiera batean bintzat, pelotari guztiri deitu zaio nahi, denak baiizko eman dute ez, eta hori kontuan ukitzeko datu da dela ez. Azken finean bai Bizkaitik, Arabatik, Nafarrotik, Gipuzkoa bertatik eta pareja bat bikote bate bai, Frantzitik etorriko da nare bai ez. Dakizue bezala, badako txapelketa batek egiteak inbertsio ekonomiko handia eskatzen du, eta horregatikan txapelketa honen bi zutaben aurten eusten dute. Batetikan udaletxeak eta bestetik Ogi Berrik. Bai txapelketa herrikoia eta bai Iturzaetan memoriala asteburu honetan hasiko diala. Memoriala ostiraldian 9etan bi partidu jokatuko dira Arraten eta igandean 11etan beste bi. Eta herrikoian aldiz, larun batean, arratsaldeko 3etan hasita, Sorabilan, 20 partidu edo ilundu arte jugatuko dugu.